Gustora ez aspaldian Euskal Selekzioarekin jokatu gabe gaurkoa berezia zuretzat. Noski, aspaldi partidu hau jokatu gabe eta beti berezi izaten oso amente politxa izaten delako, partida politxa izan da gainea eta, uste, jokalariok eta zaleok kontentu. Ordu erditxo bat jokatu duzu, akaso gehiago gustatuko, baina... Gehiago gustatuko, hasieratik gustatuko, baina, entrenadorea permisoan eman esan zian jutezea, baina 25 ordu erdi jokatzeko, eta, eskertu permisoa eman ziala, esatik netzako garrantzitsua esan partidua jokatzea. San Mames ikaragarria, ohituta zaude, txapeldunen ligak, mundiala ere bai, gaur hemen bizitako ere berezia oso. Baina partida beti berezinetarikoa da, garbi dago. Zalea oso gogo handioekin jasotze dutela olako partiduak eta armaietatik ikargarrizko ambientea somatzen dela. Zeuri dagokizunean gustora noski, dena betetzen ari zara? Pixkanaka, jarraitu behar, oraindik ezin gelditu, osea, kontentu. Galdera hau, naiz gaur aguna kaso ez den, galdetu beharrean ego, Barça, Madrid, Barça. Ni ez naiz objektiboa izango, ni gaur ni oain txurian naizela eta Madrid San Marko. Segi lanean eskerrik asko gurekin izateatik eta horrengo bat arte. Venga, Xabier. Hortxe, Xabi Alonsoren hitza, protagonistak pasatzen doa, banan-bana.